Bueno, Arrasaten zuaitz eta landara azoka, zuek ikusten da sagarra bentzit ekarri ikusue, ez da? Hemen gaina ikusteko, zuaitzien bertan hemen ez da frutek ikusten da, frutek ekarri ikusue ikusteko. Segun zeinek ze klase gura dauen, aixe eruan dexe. Bueno, hori da muestrarako, klienta irakutxetiko ze sagarra motatik zen. Hoxe da, igual sagarra da, eskara undixenetako bat, jentia? Normalean bai, normalean bai. Eta ez dakit beste ze eskaketan dago edo zekin egin ausartzen da? Itxurra, kaixa, okeana, bueno, apotxo da nireko bai gehiena indertsuna zaharra. Bona, jente frutasalia badau? Bai, ondino badau. Baserritarra frutasale badau, ondino. Eta danak etortzen dira, ez dakit, zehose barrixan bila edo zaharra kenduta barrixan? Ez, zaharra kenduta barrixan bila, baina, bueno... Normalien beti berdina erosten? Ez que generazio bako txakai jarri behar dugu urren gorako, eta landatu inberdi, oin, neguan, klaro. Ez da gehiago, azkenengo eurite honekin eta lurra be bion bion nagoen godain. Oso bigur, bai, hori da datorren, negu hori xe da. Arata bezer, landatuta gero asko urestatu bia da edo zerri bi da? Ez, gure bere zitorriko da. Neguen hori da, eta normala da. Eta horako lurzale batean eta distantziak eta kontuan uki bia bia, batetik besterako, landare batetik besterako? Bai, klaro, bai. Eta distantziak omen idea gutxura bera? Segun ze arbolatik bezen, intxur batzak edeko marko dintzatzia zagarra baino gehiago. Segun, zagarra lau bost metro, batetik bestera. Eta adibidez, itxorre bakilau, 6-8 metro. Zer, arbolan diago iten dago. La jentia ez etorten da, hori da nahi jakin etorten da, edo lako preguntak behik indik jo jentia? Danetareko eten da, danetareko. Batzuk galdetu teorio eta beste batzuk ez. Zer, suposatzen da, bat badakile, klaro. Baina, komentiko da, ez da, lekua inubia baldin badar, euski lekua baldin badar, ero, diferentia. Hori bai, landara beti ikut hori euskia. Euskia eta huria, latzean behin huria ez, bai, euskia beti. Frutar bola normalian beti euskixe behar. Beti euskixe behar dure, bai. Bestelako landarak ongo digual, keizpetan guztora dauzenak, baina frutak ez da? Ez, normalean frutak, eski ondo helduteko euskia behar da. Berain behar da. Mahatza bekarri zua ez da, okerrezpan hau? Hori mahatza oina, entrake txakolina eta holako, badau, asko landaketan da? Bai, bai, mahatza txakolina asunto modan dago eta, bueno, asko landaketan egiten abrir, bai. Eta holako bezkaketan dago jentiak, badator mahatz bi? Una, ez lagu lakotara ez. Normalean matza atorten da, matza jateko matzan bila. Jateko moskatelan moduko olakase bat. Baina ez, txakorin egiteko olako lakotara. Igual kosta aldean gehiago. Bai. Asko ilkizai zuek, merkatu askotan, herri askotan? Landark eta ferietan guztietan edo ingiruen bai. Eta zen muzkoa da, arrasate? Bueno, ez da txarra, ondo, bai. Eta turu hona dago, ezak jazta. Ikusi ikugu inguruko abe Bergarako eta... Herri honetan, oitzen dago otza, oitzen eskoa, buf. Beste horik ez. Hori espada, bueno, aguanto oitzen da. Ondo jantzi jatorri biaro. Ondo jantzi jatorri biaro, oitze. Ikusi dugu Bergarako antzuelako jentia bai, erakartzen da borron asoko honen. Eta bizkaitarra bai ikusi nik amen, bai. Gu bizkaitarra gara eta bizkaitarra ikusi dut, bai. Hori ona, ez da, mentzete... Eta jente goiz boiken da olako asoketan, ez da? Beste bat asokatzu bada, igual guardi partian o ikustena, baina olako eta normalian, ze? Normalean bai, baina geurra ez, geurra oso berandu, ze? Una gaso txagazen bakutzea etxean da. Mantapeian hobet. Bai, mantapeian asko hobet. Di paketik gota hamarrekuek eta gota hamarra bat hartu ditut. Ba, oin, kanbizia donbida da pinu eta txein gurun ipintzeko, ba, pinitxu lehengo pau ipintzen erabiltz eta horren erabera. Zagimitzu ez zaharraken du, barxek ipini eta txein gurua pinin bat... Etxein guruen bintzat pini zeho zer autonomu bat. Autonomue eta... Bertakua. Eta horren atumuaz gabitz. Pinue jarrituko hau goixen, baina, bueno, bazarrizetan da txein gurutan bentzete, pini lehengo autonomue, areaz itxeko atumua. Noin gaina azken lixan edurra eta eurixeta inda, lurra be biun biuna ongo da, ez da, landaketako? Bai, komen izan, fandaneko urte askotan ez da guen,
Eta betik edurre komeni da, zeraitik edurre garbitu inten dago asko, dana, hazi klima, bitxo guztiek, eta dana garbitu inten dago, eta ba, komeni izan. Da, bueno, ondion, ba, bai, biun dago, biun... Baina apur bat jasokoten dago nien, laizte jarriko zartzeko moduan. Eta honek, pago honek keizpeian oizko, mungo dagoek keizpepeian, pagopeian egoteko moduan? Bueno, ilusinu da zartzi eta ikustie, eta poliki-poliki ingo die. Noizko, lehenbe badauko itzinguruen lehenaku zartute olako arbolak eta badauko keizpi, eta ingo dago honek, ba, marroa, maus bat urtien, o, ingo dago, Da, bentsete, pini aurreako bidea. Ondo jantzi jaen eskak? Bai, gaur bieko. Itxen da benotzakin. Ja, gentia etorri da, animau da, eta badabil preguntian edo erosten edo ostetan da gentia. Bueno, loko orduan jendeak ostau jako, itxosaben notzakin, ba, gaur polikitxo hau junda. Ben, usengo zuekin gaine zauzai, eh? Bai, gu normalin usengo zuek ekartzen dau, baina egiteak gaur hotzak ez dau laguntzen larrei, eh? Baina bai, bai. Bueno, landarak ez ezik, lorapio egitea badituzu, eh? Karri zupitu bat danetik, ez da? Bai, saiatu gara ekartzen danetik, eta azkeneko lorak, negu kolorak. Laizterra hasiko garei hau udaberri kolorekin. Eta landaratan fruta gorrikuak? Bai, ekarri dugu mugurdixak eta abixak batipat. Mirtila bai ekarri dugu, baina ja saldu diedanak. Eta horrek zer, oin landatu gehu udaberri txekateko edo udako? Edo... Hori horrek oin landatzen die eta gero udarako, bai. Ikusi du asko lora zikua ibegira bebaita eta lora zikuak hartzen bebaita. Horrek beti dia oso agradezioa gaina ez da, kolore bizikuak eta... Bai, hori oindala urte batzuk hasi ginen eta gisa da oso sokorri du da jartzen duzu etxean edozein lekutan, ez dauko zainketa larrei eta jendia asko gustatzen jako, bai. Bueno, zer giro dau bestela, jentia etorri de postu desente dauz, ezta? Mintegi desente dauz eta diferentia pebeitia, ezta esango neke, landara diferentia pebeitia, ze txuro dako nek? Bueno, urteroko antzerokoa nik uste dut, bost mintegi tortzen gare urtero eta ekologikoan bi. Eta giro politxagoten da. Jentiek eskertzen dago ekologiko horren bila etortzen da? Ba, batzuk bai, batzuk eskertzen dago hori. Hasieratik desberdina da, ez dauko zer ikusiri konbentzionalekin. Bai ongarrixak, bai botikak, erabiltzen gauen dana desberdina da, konbentzionalana baina. Zue, buelta batzuek? Ba, egisa esan ez dau buelta larra joemun, baina egisak buekatzen danean, da noke elkartu ero pasatzen gare eta egoten gare eurokin normalian bai.